Franco juntzanien, ikusi nunik, miliziano bat ikusi nun, aineketan, los tenéis en el Hotel Carton. Hola, laiztik eta ninoa zuen. Eta gero, ikusi nunan fila, nero nola esaten da, fila. Ikusi nituen gudariak, pasetan. Eta asko negarrez. Gudariak, dana ziren entregauta. Hori ez ikusi zen duen, bizizinen etxe inguruen? Hotel Carton... Zetxetan bizizinen, orduan Bilbon, badakizu kalide. Ez que hor karton aurrien gudarizek formau egin, frankisten aurrien, eta gero filan eruzitxu ezan Arriaga hotelera, o Arriaga teatrora. Ez da, hori... Ikusiko zendu zen kartonetik berutz, ez, Gran Bian. Bai, nik kalien ikusi nituen. Bai, ninozut berutz, errekarutz, ez, edo gorutz ikusi zendu zen. Eta gogoratzen dozu zelan leherketak... Ez que nik orduen 7 urten euskal. Gogoratzen dozuz leherketak eta zelan zubiak eta apurtu zitzu esan, eta... Naiz akordatzen nola... Naiz akordatzen, gero esaten zena, baina ez naiz akordatzen ez. Edo bombardeoak, abioiak eta tiroak eta... Bueno, nik hori ja toki guztietan neukan, Hemen hortan, jardin hortan, hor behinekoen gendela, bomba bat bota zen. Ez da gini zeinek. Baina hor bertan, bomba bat. Eta gero etorri zan etxe ikustera, eta esan zion, han, area ezilik egon. Kristal guztia puskatuta, barruin ez dago ezer, eta ezilik egon.